tuka. Tuka tuka. Tuka tuka. Tuka tuka. Aire garbia da hemen, ez da? Oso, atxau! Baina landare eta lore asko dago, atxau! Nire alergia bizirik jartzeko honen, atxau! Baina... Izakia! Jan nahi gaituzten! Atxau! Ez dut uste, ezagudela zai. Hitz egin dezagun beraiekin. Ai, zue, barkatu. Gu ez gara zuek jatera etorri. Beraz, zuek ez jan gu. Kontxo, astoa eta satorra zarete. Urrutitik hauntza eta hartza zinetela pentsatu dugu. Ni hartza ez da? Ez zu hauntza! Hauntza, nauta, trompeta, flauta, nora, zoa, zain despista... Sator! Bingaina txulora, Gu, astonauta eta sator jator gara. Eta etorkizunetik etorri gara, lehen gizakiak ezagutzera. Hauek, aseri eta oki dira. Eta ni aire, etorkizunetik zatozte beraz gu ezagutzera. Bai, eta begira nola hartu gaitu zuen. Geziekin! Nola izatuko zaituztegu ba? Loreekin? Ba, bi aukera ditugu. Ez baduzuen nahi gu hemen egoterik, gure garaira itzuliko gara oraintxe bertan. Zer dio zue azeri eta oki? Neri lagunak egitenen ideia gustatzen zait. Baita niri ere. Ongi da, lagunak! Tuka, tuka! Gainera, gauza batean arrasantzekoak gara zuek eta gu. Zertan? Musika zaleak garela. Ah, ba gurean ez da musika eta dantzarik falta. Ez da gurean ere! Seguru ez dugu ordutegirik, egiak esnatzen gaitu. Taldeak ibiltzen gara, basoan barna ibiltzen gara seguru.